Egunon guztioi, ni Naiara naiz, barne diseinuko ikaslea eta gaurkoan nire ikasketa amaierako lana aurkeztuko dizuet, Sarbil izena duena. Aurkezpen honetan jorratuko dituan gaiak honakoak dira, lehenengo testuinguru pixka bat kokatuko zaituztet eta proiektua non kokatzen den ikusiko dugu. Ondoren proiektu hau ebazteko egin dudan analisia ikusiko dugu, ondoren izan dudan ideiara pasatuko gara, eta gero honen ebazpena nolakoa izan den, eta eman dituan giroak nolakoak diren ere ikusiko dugu, eta aurkezpenari amaiera emateko ondorio txiki bat azalduko dut. Nire proiektua Nafarroan kokatzen da, zehazki Etxauri herrian, eta mapa honetan ikus daitekenez Gorriz dagoen zonalde hau izango litzateke. Nafarroan kokatuta dagoenez, eta pixka bat zuei kontestua emateko Iruñarekin egin dute referentzia, gertu kokatzen denez, eta hemen ikus daitekenez, herria Iruñatik nahiko gertu kokatzen da, gutxi gora bera 15 kilometrotara. Etxauri barrean kokatzen den herrietako bat da, Ibarra 8 herrik osatze dute, eta hemen ikus daitekenez 8 herriak errepide baten bidez geratzen dira konektatuta. Eta erditik Arga ibaiak zeharkatzen du. 8 herri hauek lautan banatuta geratuz. Aran guztia Sarbil mendilerroaz inguratuta geratzen da, 8 herri hauek batuta. Etxauri izango litzateke herri guzti hauen arteko herri nagusia eta beraz hemen ematen da jarduera gune nagusia, hau gutxi bada ere. Eta gainerako herritan ez da jarduera sozial askorik ikusten. Herrietako biztanleria hirietara beren bizitza eramatera behartuz. Eta bestetik Arana nahiko ezaguna da, Sarbil mendilerroan ematen den eskalada gunearengatik, ondoen dagoen upeltegi batengatik eta Aranean famatuak diren gereziengatik. Orduan, esan daiteke Arana nahiko zuzenuta dagoela kanpoaldeko jendearentzako. Etxauriko mapa honetan ikus daitekeenez, aukeratu dudan eraikina hemen kokatuko litzateke Ikerrea kalean, eta aukeratutako eraikina Sarbil eraikina da. Gaur egun Euskal eta Nafar gastronomiako jatetxe bat da, eta irudietan ikus daitekeenez eraikin isolatu bat da, eta nahiko berezia da batetik egurrezko estrukturarengatik eta bestetik hegalean dagoen eraikin bat delako. Hemen ikus daitekeenez herriko jarduera gune nagusia zonalde horretan kokatzen da, eta hemen kokatuta daude herriko plaza nagusia, frontoia, osasun zentroak eta dauden tabernak. Eta antzeman daitekeenez, hautatutako eraikina, Sarbil eraikina, nahiko urrun dagoela dirudi, baina benetan herria oso txikia izan da, distantziak nahiko txikiak dira. Orduan, naiz eta urrun eman, nahiko hurbil dago. Eta esan barra dago eraikinaren arkitekturarengatik herriaren erdialdean ez dela kokatuko. Hau izango litzateke egungo egoera, eraikinak bi solairu ditu, batetik B solairuan jatetxe tabernagune hori kokatzen da, eta honen azpian erdisotoko terraza bat dago. Lokala nahiko txikia da, 174,45 metro karratu ditu erabilgarri bi solairuen artean, eta ikus daitekeenez bi oinplanoetan L forma hartzen du. Ebazpena egin baino lehen, gauza batzuk izan ditut kontutan, eta hauetako bat aireztapen eta argiztapen naturalak dira. Egurrezko estrukturatik gain, eraikinaren protagonistak errezelormak dira. Eta hemen ikus daitekeenez, ia fatxada guztiak hartzen ditu, eta beraz, bantzeman daiteke argiztapen eta aireztapen naturala kopuru handian egongo direla eraikinaren barruan. Eta bestetik erdisotoko terraza honetan itxitura bakarra dago, eta zonalde guztia hau irekita egongo litzateke. Sarrerei dagokionez, eraikinaren sarrera nagusia B solairuan kokatzen da,
eta hau kalearekin konektatuta dago, eta barrua aldera sartzeko gaur egun irisgarria den arrapala bat dago, eta Erdisotoko terrazara jaisteko kanpoaldean kokatuta dauden eskailera batzuen bidez jaisten da, beraz gaur egun ez litzateke mugikortasun murrizturako baldintza hori beteko, eta hau nire proiektuan izandako puntuetako bat da. Eta hauek izango lirateke gaur egungo argazki batzuk, eraikina barrutik nolakoa den pixkat ikusteko. Lehenengo eta bigarren irudia, B solairuko irudiak izango lirateke, pixka bat zonalde komunekoak, eta hirugarren irudia Erdisotoko terrazakoa. Proiektuaren erabilera berriari dagokionez, nik erabilera anitzeko kultura espazio bat egitea proposatzen dut, Etxauribarrean dagoen jarduera falta horri erantzuteko. Orduan, Etxauribarrean maiz jarduera mota desberdinak antolatu nahi dira, baina leku zehatz bat ez izatean, normalean ez dira antolatzen bukatzen. Eta jarduera horiek jarduteko espazio hau proposatzen da. Era berean, herri desberdinetako herritarrak biltzeko gunea bilakatzea bilatzen da, eta biztanleriaren parte hartzea era berean bilatzen da, herrietako bizitza hori areagotzeko. Funtzionamenduari dagokionez, mota desberdinetako jarduerak eskaintzen direnez, jarduera hauek izango dira lokalaren funtzionamendu hori zehazten dutenak, hau da. Depende ze jarduera egingo den momentuan, ordutegia bat edo beste izango da, edo funtzionamendua bat edo beste izango da. Orduan, lokalaren erabilera dela eta herria eta harana nahiko txikiak direnez, ez dut berezko langileen beharrik ikusi. Eta langilerik ez badago, nola funtzionatuko du lokalak? Voluntarioen bidezkoa izango da. Voluntarioen bidezkoa izatean, herrien eta herritarren elkarlan hori sustatzen da, eta era berean espazioa bereago sentitzea eta askoz ere gehiago zaintzea ahalbidetzen du. Eta gainera, herri baten autosufizientzia ere azpimarratzen da era horretan. Jarduerak zeintzuk izango diren zehazteko, analisi sakon bat egin dut, eta hauek zeintzuk diren jakiteko, haranari erantzuten, haranaren beharrei, nahiei eta ohiturei erantzuten dieten jarduerak egitea erabaki dut. Hauek bi multzotan sailka daitezke, batetik eguneroko jarduerak eta bestetik jarduera bereziak. Eguneroko jarduerak hori azpimarratuta daudenak izango lirateke, hauek yoga, teknologia gurtsoa, euskara ikasteko tailerra eta irakurketa kluba izango lirateke, eta beste guztiak jarduera bereziak izango lirateke, noizean behin egiten diren jarduerak. Eta beste azpi sailkapen bat egin daiteke, lan espazioa dena, eta hau ez dut jarduera bezala kontutan hartu, ze egunero disponible izango den espazio bat delako, eta horregatik ez dut jarduera bezala kontutan hartu. Behin jarduerak zehaztuta, espazioak eta jarduera horiek berak dituzten beharren zerrenda bat egin nuen, eta hauek izango lirateke behar nagusiak, batetik espazioak aldakorrak izatea, jarduera mota desberdinak eskaintzen direnez, espazio bakoitza jarduera bakoitzara egokitzea oso garrantzitsua iruditzen zaidalako. Bestetik aldiberekotasuna, bi jarduera aldi berean egiteko aukera emateko. Hirugarrena, biltegiratzea izango litzateke, jarduera guzti hauek egiteko beharrezkoa den materiala, objektuak, taltzariak non gordeko diren aurreikustea oso garrantzitsua delako. Eta azkenik, jarduera guzti hauei eta bai ordutegi desberdinei edo urtaro desberdinei egokitzen den argiztapena lortzea. Hau esan da, nire proposamena azaltzen hasiko naiz, eta proposamena azaldu baino lehen, kontutan izan dituan kontzeptu batzuk azalduko ditut. Lehenik eta behin, oinplanoaren L forma hori aprobetxatuz, bi espazio edo bi zonalde desberdindu ditut, sargunea eta bilgunea.
Sargunea jarduera gune nagusia izango litzateke eta hemen hortaz jarduerak egingo lirateke eta jarduera hauek egiteko espazioa guztiz aldakorra izango da. Era berean, atmosfera aldaketa bat ahalbidetzen du espazioak, geroago ikusiko dugun bezala, eta bestetik bilgunea lan espazioa izango litzateke eta jarduera txikiagoak egiteko espazioa bai. Adibidez, jarduera batentzako ez bada jende gehiegi apuntatu edo aforoa oso txikia bada, espazio hau txikiagoa izan da hemen egingo litzateke. Bestea bezala, espazio aldakorra da eta hemen zonalde honetan ere kokatzen dira zerbitzuak, komuna, igogailua eta bar. Eta kontutan izan dudan beste gauzetako bat da ibilbideak. Ibilbideak zehazteko pixka bat eraikinak kanpotik duen sedukziotik abiatu naiz, eraikina kanpotik nahiko deigarria da eta hori ikustean barruan zer dagoen ikusi nahi da eta hori nire proiektuaren barrualdera eramatea nahi izan dut bi elementuren bitartez, altzari banatzaileen bitartez eta arretaguneen bitartez. Orduan, diagrama hauetan ikus daitekenez, hau izango litzateke besolairua eta hau erdisotoko terraza, urdinez dauden puntu hauek sarrerak izango lirateke eta ikus daitekenez altzari mugikorren bitartez eta arreta puntuen bitartez erabiltzailearen ibilbidea markatuko litzateke. Eta kasu honetan berdina. Eta hau esan da, hau izango litzateke nire besolairuko proposamen nagusia. Esan dudanez, distribuzioa altzari banatzaileen bitartez egin da, hau laranjaz dagoen zonaldea da, eta hau egin da, lehen esan dudan biltegiratze horri erantzuteko. Espazioa banatzeaz aparte, gauzak ere gordetu ahal izateko. Eta era berean espazioa horren txikia izan da, distribuzioa horren bitartez egitea ez nuen oso zentzuzkoa ikusten. Lehen azaldu ditudan sargunea eta bilgunea honakoak izango lirateke, ikus daitekenez sargunea guztiz hutsik dago eta orain azalduko dut zergatik, eta bilgunea lehen esan dudan bezala zerbitzuak barne hartzen ditu. Hemen ikusten da komuna, hemen erdisotoko terrazara jaisteko igogailua irisgarritasuna orain bermatuz, eta hemen office txiki bat dago. Eta esan dudan bezala bi espazioak aldakorrak dira modu batean edo bestean. Batetik sare espazioa jarduera gune nagusia izan da, jarduera bakoitzara egokitzen den espazio bat izatea beharrezkoa zen. Horregatik utzi dut eta jarduera bakoitzarentzako erabiliko diren altzari guztiak sarreratik banatzen duen altzarian gordeko dira. Eta depende zein jarduera egiten den, altzari bat edo beste aterako da. Hemen ikus daitezke jarduera desberdinen distribuzio proposamenak, baina nahi diren distribuzioak egin daitezke, esan dudan bezala, altzariak zuk nahi duzun moduan atera ditzazkezulako eta aukerak asko dira. Eta bestetik, bilgunean, aldakortasun hori ahalbidetzen duen elementu bat dago, hau izango litzateke, eta hauek mahai tolesgarriak dira. Orduan, bi desberdin izango litzateke, hau lehenengoa mahai altu bat da, eta honako beste biak altuera estandarreko beste bi mahai. Orduan, hauek altxatzean edo irekitzean, gordetzean edo irekitzean, espazioen aldakortasun hori ematen da eta jarduera bakoitzarentzat bakoitzari egokitzen da.
Hau izango litzateke erdisotoko terrazaren proposamena, ikus daitekenez sarreran jada igogailoa kokatzen da, eta gero esertzeko eta jarduerak egiteko espazio zabal bat kokatzen da, eta azkenik bukaeran chill out moduko espazio bat aurrean dauzkagun bistak ikusteko. Eta beste espazioak bezala, hauek ere aldakorrak dira, eta jarduera bakoitzarentzako edo lan espaziorako egokitzen diren espazioak sor daitezke, eta sar espazioan bezala altzari guztiak gorde daitezke, eta honako armairu honetan gordeko lirateke. Esan dudan bezala, distribuzioa altzarien bitartez egiten da, eta hau izango litzateke distribuzio altzari nagusia, 4 zatik osatze dutena. Lehenengo zatia sarrerara ematen duen zatia izango litzateke, eta honek banku bat, esertzeko banku bat, eta erabiltzaileak beren gauzak uzteko apal bat hartuko du barne. Beste aldetik honakoa izango litzateke sarre espaziora, sargunera ematen duena, eta honek altzari guztiak biltzeko armairu bat hartzen du barne, eta bestetik jarduera batzuentzako erabiliko den teknologia gune bat. Bi hauek honako franja hau dute, eta hau estetikoaz izateaz gain instalakuntzak izkutatzeko baliogarria da. Hirugarrena bilgunera ematen duen office da, eta hau kafe egune bat barne hartzen du, eta era berean jarduera batzuentzako materiala gordetzeko erabiltzen da, edo materiala garbitzeko eta horrelakoak. Eta azkenekoa bilguneko armairoa izango litzateke zonalde honetako altzariak gordetzeko. Proiektuan aipatu beharreko beste gauza bat, sargunean egindako sabai haizuna da, eta hau erabilera bikoitza dauka, batetik sabaia baxuagoa izatean intimitate gradua handiagoa sortzen da, eta altzarietan erabili den material berdina erabiltzean uniformetasun hori ematen da. Eta bestetik, proiektuan integratutako gortinak eta jarduera batzuentzako ipinitako proiektore pantalla diseinuan integratzea ahalbidetzen du. Instalakuntzei dagokionez, egingo dudan aipamen bakarra, aireztapen eta berokuntzaren instalakuntzaren ingurukoa da. Honetarako bi sistema hauek bateratu ditut UTA erabilita. Eta UTA makinara nahiko handia da, eta normalean eraikinen kanpoaldean jartzen da, eta nik ere eraikinaren kanpoaldean jarri dut eta teilatuan ipini dut. Teilatuan ipintzean fatxadaren estetikari eragiten dio, eta hau diseinuan integratzeko fatxadaren altxamen bat edo modulu altxaera bat planteatu dut, honako zonaldean egingo dena, eta hemen irudi hauetan ikus daitekenez honela geratuko litzateke altxaeran. Diseinuarekin integratzeko gaur egun fatxadan jada dauden egurrezko lamez osaturiko volumena izango da, eta goitik guztiz irekita egongo da. Hau da, hau estaldura moduan bakarrik funtzionatuko duela. Giroei dagokionez, kontzeptua etxauri barrean zentratzen denez, hau Sarbil mendilerroarekin lotura zuzena egin dut. Sarbil mendilerroa aran guztia inguratzen duen paisaia delako, eta beraz denbora guztian ikusten ari garen paisai hori delako. Orduan, paisaia hori eraikinaren barnealdera ere ekartzea nahi izan dut. Eta horretarako erabilitako kolore paleta honakoa izango litzateke, argazki hauetan ikus daitekenez hori izango litzateke egunero ikusten duguna, eta hauek tonu horiskak, laranjak eta urdinskak izango lirateke. Eta materialei dagokionez, kanpoaldearen eta barnealdearen arteko lotura bat egitea izan nahi dut, eta
eraikinean gaur egun dauden materialak pixkat mantentzea, horregatik pinu egurra eta izei egurra erabili ditut gaur egun eraikinean dauden egurrak direlako, baina tonu desberdinak erabiliz. Eta zoruei dagokionez, kareharria imitatzen duen zorua erabili dut, Sarbil mendilerrotik ibiltzen zauden sentsazio hori egiteko. Eta material eta paleta kolore honen bitartez, bilatzen duguna da etxekotasuna, babesa eta lasaitasun sentsazio hori. Hemen bi irudi hauetan ikus daitekeenez, orain azaldu ditudan kontzeptuak ikus daitezke, hau barneko bista bat izango litzateke eta hau erdisotoko terrazakoa, eta kolore paleta hori argi ikus daiteke adibidez erabili diren altzari guztietan edo elementu guztietan. Eta ikus daiteken beste gauza bat egurraren presentzia hori da, eta barnealdea eta kanpoaldea konparatuta egurraren tonalitate horren aldaketa hori ikus daiteke argi, barnealdean oso argia izan da, eta kanpoaldean berriz gaur egun eraikinaren egur tonu ilun hori mantenduta kanpoaldeko espazioa izan da. Altzare finkoi dagokionez, hauek lotura zuzena daukate kontzeptuarekin. Altzari finkoetarako erabili dudan material nagusia izei egurra da, eta honek tratatu gabeko akabera bat dauka. Tratatu gabeko egurra, egur bukatu gabe bat bezala uler daiteke, eta hau lotura zuzena daukan ere kontzeptuarekin, Sarbil espazioa etengabeko aldaketan dagoen espazio bat delako, eta beraz bukatu gabeko espazio bat bezala uler daitekelako. Horregatik aldaketak jasaten dituzten altzariak kanpotik ezei egurrezkoak izango dira, eta barnealdetik kolorezkoak, kasu honetan urdin koloreko melamina batezkoak, eta alderantziz aldaketak jasaten ez dituzten altzariak kanpotik melaminazkoak izango dira, eta barnealdetik egurrezkoak. Argiztapenari dagokionez, zonalde honetan bilgunean gainazaleko luminariak erabili ditut, eta gainazaleko luminariak izan arren, hauek birakorrak dira, eta beraz zein zonalde argiztatu nahi den erabaki daiteke, eta beste zonalde honetan sargunean erraien gaineko luminariak erabili ditut, jarduera gune nagusia izan da, jarduera bakoitzarentzat egokitzen den argiztapena lortzeko, mugikorrak baitira. Eta era berean sabai haizuna aprobetxatuz, sabaian integratuta geratzen dira. Hauek argiztapen orokorrerako erabiltzen dira, eta espazio bakoitzari eta gune bakoitzari egokitzen den gainerako beste iluminariak ere erabili dira proiektuan. Eta bestetik, argiztapen naturalari dagokionez, lehen esan dudan bezala, eraikinean oso presente daude RC lormak, eta beraz, argiztapen natural asko sartzen da eraikinaren barrura, eta horregatik gortina batzuk planteatu ditut espazio honetan, fatxada guztia beirazkoa delako. Orduan, gortina hauek bi erabilera dituzte, batetik eguzki horretatik babesteko, eta bestetik atmosfera aldaketa hori eragiteko. Hemen irudi hauetan oso argi ikus daiteke hori, irudi berdina da eta aldatzen den bakarra gortinak dira, eta ikus daitekeenez irudi honetan elementu horren bitartez espazioa intimoagoa bihurtzen da. Eta, aurkezpenari amaiera emateko, herrietan bizitza sortzeko beharra edo garrantzia azpimarratu nahi dut. Lokal honen bitartez, herrietan falta den bizitza hori edo jarduera falta hori konponduko litzatekeela edo hobetuko litzatekeela uste dut. Eta era berean, boluntariotza horren bidez, herri guztietako biztanleriaren elkarlana sustatuko litzatekeela uste dut, eta mota hauetako
proiektuetan hori oso garrantzizkoa dela uste dut. Hala. Eta, bueno, hau izan da guztia, espero dut gustatu izana, eta galderarik baduzue, bota. Mila esker.